Begirada zaleak, Marina Núñez, Abi Ofer. Aitanak hementxu jaiki da. Behingoz konponbidea aurkitzeko prest. Aspalditik dago kezkatuta, eta gaur goizean, azkenean, begiradak harrapatzera irtetea erabaki du. Jende askorekin gurutzatu da, baina begiradak? Bakar bat ere ez. Noiz behinka, neska edo mutikoren baten begirada konplize harrapatzea lortzen du. Zorte hon! Animo! Aitanak pentsatzen du. Helduak ez badira gai ikusmira zoragarrien ez ere disfrutatzeko, nola lortuko dut ba niri begiratzea? Etxekoekin ere ez dago modurik. Zerbaitek ez die begiak altxatzen uzten, segundo batzuk baino gehiago, eta horrela ezinezkoa da haien begiradak harrapatzea. Gainera, gurasoek teknika misteriotsu bat garatu dute Aitana zertan ari den jakiteko begiratu ere egin gabe. Utzi hori, puskatu egingo duzu. Baina, zer egin dezake begiradak berreskuratzeko? Aitana oihukatuz saiatzen da, baina alferrik. Batzuetan bereganatzen du gurasoen arreta, baina ez diote begiz begi begiratzen. Ezkutaketan jolastuz ere saiatzen da, baina ez ditu nahi zituen begiradak jasotzen. Egunak joan eta egunak etorri, bere helburua lortu gabe jarraitzen zuen. Eta sentsazio desatsegin bat hasi zitzaion bularrean. Beraz, lagundu ziezaioken pertsona bakarrarengana jo zuen. Amona Margarengana. Amonak beti ditu begiradak Aitanarentzat. Naiz eta ez omen duen lehen bezain ondo ikusten. Adi-adi jartzen da, Aitana kontu kontari hasten denean. Naiz eta ez omen duen lehen bezain ondo entzuten. Ez du inoiz presarik ez da mila zeregin ere. Beraz, arratsaldea elkarrekin pasatzea erabaki zuten, plan bat prestatzen. Funtzionatuko zuen seguru. Gurekin jolastu eta gauza harrigarri batez ohartuko zarete, esaten zieten guztiei oihuka. Begietara ahalik eta denbora gehien begiratzen badiozue elkarri, sorpresa polita hartuko duzue. Pertsona batzuk jakin minez jolasten hasi ziren, eta ia konturatu gabe topo egin zuten elkarren begiradekin. Sinestezina zen, planak funtzionatu zuen! Aitana ere etxera iritsi zenean, pozez zoratzen jarraitzen zuen amonarekin lortutakoagatik. Unkituta, gertatutakoa kontatu zien amari eta aitari. Eta une horretan, hainbeste egunez desiratu izan zuen ura gertatu zen, gehien behar zuena. Hala, bularra estutzen zion sentsazio desatsegin ura indarra galtzen joan zen. Desagertu arte. Eta alabazan eta ezpazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila zure herriko plazan. Eskerrik asko Zizurkilko Plazida Otaño liburutegiari.